adituek diotenez, irudia ezagutzeak, ba, bere onurak ere, badauzka. Edo zein aldapatxo nundagoen jaki, non indarra gorde, non erritmoa fiskat izkortu, horrelako lasterketa duze batean, horrelako txikikeriak, erabaki horrenak izan daitezke. Goiarri garaia mendila lasterketako beinatu izela eta inegi ganuza bintzat, abiatzeko bat ziren, behasainik eta okerrik ezean, zumarra gaurretxura bintzat, iritsiko bilela espero lehu. Seinale txarra bintzat egitzat, ona ez iristean. Sí, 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 ahí, Manuel.
그랬어 얘기해요. 감사합니다. 감사합니다. 너. 와, 하나 먹는다.